Igandean, Hernanin, Landare errubizelaian, urrezko kopako lehen faseko finala jokatu zen. Hernani eta Durango, nor baino nor. Erdiko sakea Durangok egin zuen eta eraserako lehen baloia Hernaniarrentzat izan zen. Zelaia lokaztuta zegoen oso, baloia berehala oso irristakor bihurtuz. Etxeko taldeak erritmo bizizekin zion partida hasierari, alboko sake bat lortuz aurkarien zelaian. Baloia irabazita, horrelari gipuzkoarrak oso ongi antolatu ziren bultzaka metroak irabazteko. Indar handia erakutsi zuten eta Durangarrek zelai labainkorrean ezin zituzten gelditu. Berdekoek abiadura hartuta entxegurainoko bidea egin zuten denek batera, urdinekoen defentsako ahalegina ezerezean utziz. Kostata eta metro asko irabaziaz etxeko taldeak lehen entxegua egin zuen Otegiren bitartez, markagailuan 5 eta 0koa jarriz. Durangoko aurrelariek ezin izan zituzten Hernanikoak gelditu behin abiadura hartuta. Azken esfortzua egin eta entxegua gauzatu zuen etxeko 15koak. Aurrelari guztiek egin zuten lan bikaina eta Otegik lortu zuen entxegua. Gallastegik isilean begiratzen zion neurketari irtenbideak aurkitu nahian. Hernanik alboko sakeetan duen segurtasuna erakutsi zuen behin eta berriz. Baloia irristakor egon arren, etxeko jokalariek oso luze jokatzea erabaki zuten. Etxeberriak baloiarekin aurrera eginda, Durangarren defentsan zuloa topatu zuen. Bizkaitarrek labain egin zuten behin eta berriz, eta guztien artetik igaro zen Hernaniarra bere azkartasuna erakutsiz. Norketako bigarren entxegua, eta 10 eta 0 etxekoak aurretik. Etxeberriak iskin egin zien parean jarri zitzaizkion aurkari guztiei, entxeguraino iritsiz eta baloia makilen azpian uzteko. Garmendiaren transformazioarekin 12 eta 0 Hernani aurretik. Hernaniren hasiera indartsuaren ondoren Durango erasoan hasi zen. Alboko saketik kostata izan bazen ere baloia mantendu zuten. Oraingo honetan Durangoko aurrelariak ari ziren bultzaka eta Hernaniarrak ezinean zebiltzan. Uztartze irekitik baloia atera eta berriro motzean jokatzeko erabaki hartu zuten Durangarrek. Entxegua bertan zen, baina etxeko taldeak gogor ari zen defentsan. Halare, urdinekoek esfortzu handi bat eginez, bultzaka eta indarka entxegu marra igarotzea lortu zuten eta ondorioz 5 puntu igo ziren bizkaitarren markagailura. Dima, moldaviarrak, lortu zuen entxegua. Durangok bizirik jarraitu nahi zuen amorerik eman gabe. Durangoko aurrelariak oso ondo antolatu ziren jokaldi honetan eta Hernaniko defentsak ez zuen entxegua ekiditeko aukerarik izan. Bizkaitarrek erasoan jarraitu zuten, bigarren entxegua ere lortzear egon ziren jokaldi honetan. Hernanikoen defentsa ondo finkatuta, Durangarrek baloia egaleraino mugitu zuten eta golekoak hankarekin jo zuen baloia defentsaren artetik. Baloia entxegugunera iritsi zen, baina Hernaniarrak bizi ibili ziren baloiaren gainera bota eta jokaldia ezeztatzeko. Zigor kolpe bat azkar atera eta atzeraka zijoan defentsan zehar igaro zen Genua. Hernaniko uztartze erdiak laguntzeko bi taldekide zituen eta horrek defentsan dudak sortu zituen. 50 metroko lasterraldiaren ondoren Durangarrek Genua plakatzea lortu zuten, baina honek esnal taldekideri pasazion baloia azkenunean entxegua lortzezan. Genuak bizi defentsako zuloa baliatu zuen aurrera egiteko. Abiadora handiarekin iskin egin zion Durangoko atzelariari eta entxegurako bidean zen jada. Plakaketan abaritu zuenean laguntzera zetorren esnali eman zion baloia eta honek bi kolpetan entxegua lortu zuen ozta-ozta. Transformazioarekin 19 eta 5. Atsedenaldian bitaldek arnas pixka bat hartu eta entrenatzaileen aholkuak entzun zituzten. Lokartez, estalita eta oztu horretik ekin zioten bigarren zatiari. Hernanik berehala berreskuratu zuen baloia eta alboko sakea lortu zuen bizkaitarren zelaian. Berdekoak berriro ere oso ondo antolatu ziren aurrean. Bultzaka eta bultzaka metroak egiten joan ziren entxegu marraruntz. Durangarrek ezin zuten Hernaniko aurrelariekin eta azkenean Ilarramendiren entxegua. 5 puntu horiekin lasaiago arituko ziren gipuzkoarrak. Ilarramendik entxegu marra gainditu bezain laister bere burua lurrera bota zuen 5 puntuak lortzeko. Epaileak ondo kokatuta segituan ikusi zuen entxegua.
Markagailuko aldea ikusita Hernaniko entrenatzaileak Polidorik aldaketa asko egin zituen urrengo asteko neurketari begira. Durangok azken minutura arte borrokan jarraitu zuen ordea. Hernaniarren zelaian sartuta zeuden eta bigarren entsegoaren bila jarraitu zuten itxu-itxuan. Modu berean, Hernani etzen erlaxatu eta defentsan oso gogor jarraitu zuten berdekoek. Durangarrak motz-motzean ari ziren metroak irabazteko asmoz, baina ezin zuten Hernaniarren defentsa apurtu. Behin eta berriro joztuten etxekoen defentsaren aurka etekinik gabe. Zigor kolpea egin zuten etxekoek eta ordinekoek hori baliatu nahi izan zuten entxegoa lortzeko. Hernaniarrak adi zeuden ordea, eta arazoa gelditzaz gain baloia berreskuratu zuten Durangoren ahalegina ezerezean utziz. Honen bestez, amaitu zen norgehiagoka, Hernani 24 eta Durango 5. Beraz, Hernanik aurrera egin du urrezko kopan eta ohorezko A mailako taldeak izango ditu aurkari. Bi taldeek zelaiaren egoera ikusita neurketa ikusgarria eta joko aldetik garbia eskaini zuten, garai bateko partiden antzekoa. Beraz, eta orotara, Hernaniarrak lehengo urtean Gernikak egindako balentria egiteko asmoz joko dute aurrera urrezko kopa honetan. Ez da makala. Lehenengo fase hau gutxienez pasein deu. Lehenengo etxon kontra jolozte honu, noain doangon kontra. Eta gutxienez ja horrengo fasen jagoikuekin ibiliko geha, eta ikusiko ditugu horrindarrak ja bestera batea izango dira, eta hoi da, hau test garrantxu bat izan da urrengo partidua ja Bartzelonan kontra gau, han, beraien etxian, eta behai bigarren diguazte, puntu bat bakarriak gau alde, eta hor ikusiko da ja demoraldiako nola gatuko jan gauzak. Gu esperantza handiak hau horten, gutxienez zure helburua ikusiko du, baina hilotzea da, eta ikusiko du, pixanaka jongo da gauza.